ba, ni neukan, nikor ni neukan ideia egiteko gauza bat memorien alde, ahazturaren aurka, eta behin kotxean ba, albiste bat entzun ondoren, albiste horretan esaten zuten hori biktima bakarrak ziren hori etako atentatuetan suertatu ziren hildakoak edo larri zauriturik, ni pentsatu nuen, ba, izan egin behar nuela zerbait, ba, beste biktima motak hor burian jartzeko edo jartzeko historian. Batzuk geratzen dira erabat bazterturik eta besteak dira benetazko biktima. Orduan, hori, albistean txun ondoren, joan nintzen etxera, egon nintzen arratsalde osoa begiratzen eta ikusi nun pasegoela erakunde bat etzen dela Euskal Memoria eta ari zirela egiten liburuak. Orduan, bueno, joan nintzen Durango aldera, hartu nuen lehendabiziko bigarren liburua, Gernikako semeala bat, eta hor sartu ziren ba, izen guztiak. Baina nik ezagutu nituen bakar-bakarik ezagunak. Ba, Santi Duruar, Josu Muguruza, Mikel Zabalza, ez da Gildasa eta Zabala, eta bar. Baina ez ezagunak ziren gehien. Orduan, historia zen ba, zer egin, zer kontatu, ba, jartzeko liburu batean eta argazkiekin. Orduan, lehendabiziko gauza zen, edo niretzako importantea ziren lehendabizi familia, zen eta normalean ez dira agertzen hori izenak bakarrik, baina ez dira agertzen aurpegiak edo, gero lekuak importanteak dira. Adibidez, niretzako Germán Rodríguez zen tipo bat, profilan jarrita bakarrik, hola, bizardun bat edo tipo bat, ba, tiro batekin hemen kopetan. Eta aurkitu nun adibidez argazki bat non agertzen den ba, eskalatzen ez zauri. Orduan, bizitzaren argazkiak nahi nituen nik. Bestaldetik hori, lekuak oso bertzeak dira, bai niretzat eta familiako entzat bebai. Orduan, leku batzuetan, bai, badaude plakak, oroitarriak eta bar, baina beste leku batzuetan ez dago ezer. Orduan, alde batetik kan, ba, lekuak, argazki zarrak eta gero familiak. Familiak hor daude. Egia da, du beti, ba, manifetan, ba, oiukatzen dugu, herriak ez du barkatuko, herriak ez du astuko, baina historia, benetazko historia geratzen da familia bertan. Orduan, nik nahi nuen ikusi familiarra. Eta gainera, leku horretan, non gertatu zen historia. Ez que, oraindik jendea dauka beldurra, alde batetik. Bestaldetik, ba, ez dute ikusten bere burua argazki batean edo liburu batean eta baina batez ere beldurra, beldurra existitzen da eta ikoroitzen ez adibidez Donostin ba, emakume zarra batek esan zian eta hau egin ondoren zerbait gertatuko dan ba, ez, baina bueno, hor dago beldurra badakit nire irakurketa edo nire lana da partziala, egia da, badaude beste biktima bat. Baina besteak agertzen dira leku guztietan eta besteak erabat bazterturik. Orduan, nik uste dut, beraien historiarekin eta gure historiarekin agian egingo dugu benetazko historia. Pues kasu batzuk erabat ez ezagunak. Badakigu izen, bai, badaukagu izen mitikoak, ez dakit txikia, edo txiki, eta eri, ebruar,
lasata zabala eta bar, baina torturapean etzen hil bakar bakarrik Josaregin, lasata zabala ere bai, eta Manuel Quesada ere bai. Ba, ez dakit, lana niretzako oso importante izan da, egon naiz, ez dakit, 40.000 kilometro Euskal Herrian zehar, ikusi dudut herriak erabat ez ezagunak, bestaletikan, ba, ziren familiarrak, baina orain nire lagunak dira, ordu niretzako oso importantea da, eta importantea da nola gestionatzen duten haiek gorrotoa. Ni badakit gorrotoa dela, ez dakit nola esan, mamu bat, eta barrutik ba jaten dizu, eta niretzako ikustea jendeak ez du gorrotorik oso importantea izan da nire bizitzan. Eta haiek nahi dute justizia, oroitzapena, nahi dute ba, errekonozimentu bat, baina gorrotorik ez, hori da importantena. Eta izan dira kasu batzuk nahiko gogorrak, adibidez ni oroitzen naiz, ba, izan nintzenean, Iñigo Cabacasen gurasoekin, ba, bi urte pasa ondoren, eta zeuden erabat suntxiturik, izan ginen hortxe bere etxean, dena izan zen santuario bat, Iñigo Cabacas argazki bat hementxe, Athletic de Bilbao baloi bat dena sinatuta, gero jarri zidaten ere bai, ba, kanta bat, berarentzako, eta gero ikusi nuen albuz familiarra, eta ikusi nuen Iñigo 8 edo 7 urtekin, atletizales jantzita. Eta niretzako izan zen oso gogorra, negarregin genuen elkarrekin, gogorra izan da. Noski, denbora da importantea, eta haiek beraien dolumina zen oso nabaria. Beste leku bat, beste kasu batzuetan, boi, bueno, bakizue denbora denborak egiten duela milagroak, eta, bueno, hola da. Ba, nik uste dut lan hau eta, bueno, lan guztiak beharrezkoak direla. Guk egin behar dugu eta guk idatzi behar dugu historia. Bestela gertatuko zaigu nola gertatu zen Amerikar oeste horretan, bai? Ba, guretzako beti indiotarrak ziren maltzurrak, ankerrak eta txarrak. Bergaitik Hollywoodek pelikulari esker, ba, jarri zuen gauza hori. Eta guk, idatzi behar dugu gure historia. Horregaitik ni sartu naiz proiektu honetan, idazteko pixka bat zer gertatu izan da hemen zen. Usten badiegu, beraien esku, haiek kontatuko dute nahi dutena. Eta hola, gertatzen da horrein txen. Badaude Ibarre Maiako biktimak, besteak ez dira txistitzen. Badaude biktima profesionalak, besteak daude erabat bazterturik. Hori da.